kontu kontari. Zazpi, iru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Mari Pertxenta. Itxaso zabalaren beste aldean, 10 sorgin bizi ziren sorgintzulo izeneko leitzezulo batean. Zaharrena eta itxusienak sorginputz izena zuen, eta gazteenak eta jatorrenak Mari Pertxenta. Gauero, 10 sorginak egan ateratzen ziren jendea beldurtzera, eta gainera kantari aritzen ziren jendea gehiago beldurtzeko. Honela egiten zuten, adi-adi. Xuhi, xuhi, sorginak gara gu, guazen irira. Aurrak beldurtzera, argiak itzaltzera, banketxetako alarmak jotzera, telatuetan dantze egitera. Baina Mari Pertxentari ez zitzaion jendea beldurtzea gustatzen. Asperturik zegoen beti gauero berdina egiteaz. Eta horregaitik, Mari Pertxentak erabaki zuen oporretara joatea. Urrengo egunean bere sorgin taldea utzi eta hirira joan zen. Eta zer egingo dut orain, galdetzen zion Mari Pertxentak bere buruari. Hala ere, Mari Pertxentan hirian zegoen aireportuan hegazkina hartzeko prest. Abentura eta arazo askoren ondoren, itxaso urdin zabala gurutatu zuen Mari Pertxentak hegazkinean. Oraindik txikiegia zen hegan gurutzatzeko. Eta gutxi gora bera Lizarribar izeneko herri baten pare-parean zaudenean, Mari Pertxentak salto egin zuen. Justu kanpandorre baten gainean. Eta hasieran nora joan etzekiela zegoen Mari Pertxenta. Eta zer egingo dut orain, galdetzen zion bere buruari. Baina bapatean, piano hots goxo eta polit bat entzun zuen. Eta Mari Pertxentari barrenak poztu eta alaitu zitzaizkion. Mari Pertxenta piano jotzaiaren balkoiera gerturatu eta leioan kaskaskas egin zuen. Nor dabil hemen, galdetu zuen piano jotzaileak. Ni naiz, Mari Pertxenta, sorgina. Ez beldurtu, munduko gizon, emakume eta aur guztien laguna naiz ni. Eta piano jotzaileak. Sorgina? Baina, ez da posible. Ametxetan ari ote naiz. Ez, ez daude ametxetan. Ni naiz, benetazko sorgina, itxaso urdin zabala gurutzatu dut, eta onaino iritsi naiz zure piano hotsa entzun eta gerturatu egin naiz. Baina, Dionisio piano jotzaileak ez zion sinisten. Ez da posible, nola liteke hor sorgin bat nire etxean izatea. Bai, begiratu, esaten zion Mari Pertxentak. Baina hori ez zen posible. Dionisio piano jotzailea ezin zion ikusi, itxua zen. Bai, gaztetan, zuziri batek aurpegian jo zuen eta itxu geratu zen Dionisio. Oso jatorra zen, jende guztiak asko maite zuen. Eta horrela esan zion Mari Pertxentari barrura sartzeko eta gau hortan nahi bazuen bere etxean geratzeko.
Zatoz, zatoz, zatoz barrura, kanpoan baina hobe egongo zara barruan, epelean. Eta Maripertxenta barrura sartu zen. Erraz gainean etorri altzara egan, galdetu zion Dionisio piano jotzaileak. Ez, nola ba, ukendu magiko batekin igurtzen gaituzte txiki-txikitan, eta horrela hasten gara egan. Dionisiok galdera pilo bat egiten zizkion, eta Maripertxentak den-denak erantzuten zizkion. Oso gustora zauden biak izketan eta izketan, eta egun sentian txoriak kantari hasi ziren arte egon ziren izketan. Maripertxenta Dionisioren etxean geratu zen bizitzen, oso ondo konpontzen ziren. Bestalde, Lierni izeneko neskatila bat Dionisio piano jotzaiaren etxera etortzen zen arratsaldero, pianoa jotzen ikastera, eta Maripertxenta eta Lierni ere oso lagun onak egin ziren. Maripertxenta sorginak abesti polit-polit bat erakutsi zien Dionisio eta Lierniri. Gaueko ilunean, zuetz bitartean, ilargia geri da boro bilbetean. Lalara, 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 lalilo, lalara, lalilo, lalala. Maripertxenta eta Liernik bihurrikeria pila bat egiten zituzten elkarrekin. Egun batean, eskola bukatutakoan, eskolako leio bat irekita utzi zuen Liernik. Eta etxerako bidean, Osaba Florentinori txapela hartu eta astapikuz bete zuen. Gauean, Maripertxentak txapela hartu zuen astapikuekin zegoena, eta eskolara sartu zen Liernik utzitako leio horretatik. Eskolan sartu zen eta Maripertxenta andereñoaren mai gainean utzi zuen. Urrengo egunean andereño Maripertxenta etorri zenean, zu eta agar jarri zen. Nork utzi ditu astapiku hauek? Ze oihuak egiten zituen. Txapela hartu zuen Maripetra landereñoak eta baratzera bota zituen astapikuak, astokakak. Eta txapela txorimaloari jarri zion. Egun batean, hiru lapur sartu ziren Dionisioren etxera, pianoa lapurtzera. Maripertxenta bere gelan zegoen ohe gainean etzan da, zaboian zebilen armi arma bati begira. Baina zalapartak entzun zituenean, gelako atera hurbildu eta giltzazulotik horrela begiratu zuen. Dionisio aulki batean sokaz lotuta zeukaten eta hiru lapurrak ikusi zituen. Maripertxentak zabaian zebilen armi arma hartu zuen eta korrika egan egon gelara joan zen hiru lapurrak eta Dionisio zeuden tokira. Eta horrela esan zien, ara hemen nire armi arma magikoa, hozka egiten badizue, lo hartu eta etzarete gehiago esnatuko. Egin, egin hozka horri! Eta beste horri, eta ari ere! Hiru lapurrak beldurtuta ziztu batean alde egin zuten. Maripertxentak Dionisiori soka kaskatu eta azela saitua hartu zuen. Ekainaren 15ean Liernik oporrak hartu zituen eta ziztu batean Dionisioren etxera joan zen. Eta Maripertxentari galdetu zion. Maripertxenta, oporrak, zer egin behar duzu oporretan? Eta erantzun zion Maripertxentak. Lierni, nire oporrak bukatu dira.
ni berriz ere letxe zulora, sorgin zulora, itzuli behar dut nire oporrak bukatu dira, baina lasai, itzuliko naiz eta. Liernik eta Dionisiok pena galanta hartu zuten, baina ulertzen zuten pertsonak pertsonekin bezala, sorginak sorginekin egon behar zutela. San Juan bezperan, hiru lagunek Dionisiok, Maripertxentak eta Liernik tarta goxo-goxo bat jantzuten, agurtzeko, oso-oso ondo pasazuten. Eta ondoren, Maripertxentak Lierniri eskatu zion aurpegia eta eskuak, lepoa, denak beltzez zikintzeko. Eta gauean, beltz-beltz eginda, mozorrotuta atera zen Maripertxenta, Dionisioren etxeko leiotik egan. Jendea plazan zegoen, dantzan, San Juan zuaren inguruan dantzan. Eta dantzaldia bukatu zenean, Maripertxentak denak agurtu zituen, musutxoak botatzen egan. Eta gero, egan alde egin zuen. Herritar guztiak, harritu da geratu ziren. Liernik, bi malko gazi lertu zituen mingainaren puntan. Eta alabazan edo ez bazan, zuk egizu dantza plazan. Badator txoro txaranga eta digiporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Bajartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com. Marrazkilarien txokoan. Kaixo lagunak, hemen txegaude berriz ere marrazkilarien txokoan, zuen txokoan. Gogoratu, gaur ikusiko ditugun marrazkiak bezelaxe, zuek ere bidali ditzakezuela. Nahi duzuen marrazkia, nahi duzuen koloreekin, bai, ba, hemen behetaldean ikusten duzuen elbide honetara, bidali behar dituzue marrazkiak. Gogoratu, zuen izena eta adina jarri behar duzuela. Nik jasoko ditut marrazkiak eta den-denak ondoren ikusiko ditugun marrazkiak bezalaxe ikusiko ditugu. Bai, beraz, animatu eta gaurko marrazkiak ikustera animatzen zaituztet. Hemen txe daude, gozatu! Badator txoro txaranga
eta Digiporruren Euskal Herriko Bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Ba, jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. Kiliklon.com.